BIRT-LH Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailaren mende dagoen lanbide heziketako ikastetxe integratua da, eta bere irakaskuntzak balio osoa du titulazio ofizialak lortzeko. BIRT-en berezitasunak bere ikaskuntza eredu telematiko eta autonomoan datza, zure ritmoan eta nahi duzun lekutik ikasteko behar den malgutasuna ematen dizuna. Zure bizitzara hobekien egokitzen den eskola karga aukeratu ahal izango duzu, hainbat arloko zikloen eskaintza batetik. Batzuk online eta beste batzuk modu erdi presentzialean osatu daitezke. Zure lana ikasgela virtualean gauzatuko da. Bertan, beharko dituzun material eta jarduera guztiak aurkituko dituzu, baita irakasleekin eta gainerako ikaskideekin komunikatzeko bidea. Zure eta lanean dauden BIRT-eko profesionalen artean, lehenik eta behin, modulo bakoitzeko irakasle tutorea nabarmendu behar da. Tutoreak zure aurrerapena zuzenduko du, zure bilakaerari buruzko datua bilduz, orientabideak emanez eta ikastaroko eduki eta jardueren inguruko zalantzak argituz. Honez gain, zure ikaskuntza prozesuaren edozein arlotan lagunduko dizuten zerbitzua dituzu. Hala nola, orientazio zerbitzua, laguntza teknikoa eta idazkaritza birtuala. Gure zikloetako batzuk modu guztiz telematikoan egin daitezkeen arren, beste batzuek aurrez aurreko saioak dituzte. Hau da, presentzialki joan beharreko eskola ordu kopuru jakin bat. Hau bakarrik horrela eskatzen duten irakasgaietan, lanbide heziketan modulo deitzen direnak. Saioak, erkidegoko 3 lurraldeetako lanbide heziketako zentro laguntzaileetako gela eta tailerretan ematen dira, beti arratsaldez, eta ikasturte hasi baino lehenago ezartzen den egutegiari jarraituz. Azpimarratu behar da aurrez aurreko saioak dituzten moduluetan derrigorrezkoa dela horietara joatea. Modulu baten ordu presentzialen 100% baino gehiago galduz gero ez da modulu hori gainditzen. Moduluaren gainerako ataletan edozein kalifikazio lortuta ere. BIRT-en ebaluazio sistema ebaluazio etengabean oinarritzen da, hau da, ikasturtean zehar egiten diren jardueren ebaluazioan, telematikoak zein aurrez aurrekoak izan. Ebaluazio etengabea gainditu duten ikaslea bakarrik aurkeztu ahal izango dira azterketa partzialetara eta lehen finalekoetara. Azterketa hauek beti arratsaldez egiten dira eta urteko 2 alditan. Bata urtarrilean eta bestea ekainean. Azterketa partzial batzuk online egiten dira, baina azterketa finalak presentzialak dira beti. Hori bai, ikasle bakoitzak gehien komeni zaion azterketa egoitza aukera dezake, Gasteiz, Basauri edo Donostia. Zalantzarik gabe, denboraz baliatzeko eta zure lan erritmoa markatzeko autonomia da BIRT-en ikastearen abantaila nagusi bat. Baina hau, zure erronka handiena ere bada. Ikaskuntza eredu honi berme oso aurre egiteko antolatzea ezinbestekoa da eta zure ordutegiak hasieratik planifikatzea.